Osasuntsu egoteko hainbat arlo hartu behar dira kontutan, eta horietako bat osasun mentala da. Horregatik gaurkoan Zilan psikologiako kontsultara hurbildu gara, hemen Jolanda Resanok eta Ainara Iraizozek egiten duten lan, eta gaurkoan Ainararekin elkartuko gara. Berak kontatuko digu, zenolako lan mota egiten duten, eta ze onurak dituen lan horrek osasunerako, zehazki osasun mentalerako. Guazen. Kaixo, zer moduz? Oso ondo? Ongi, etorri gara, llegatu gara. Oso ongi, hemen nengoen zuen zai. Hemen dago zuen txokoa. Bai, gure bulegoa, bigara, eta, bueno, txikia, baina oso atsegina, uste dugu behintzat. Jolanda eta zu. Hori da. Ezta? Hori da. Eta, bueno, bizarete gauza ezberdinak egiten duzuelako, ez? Bakoitzak edo... Hori da, bueno, komplementatu egiten gara, ez? Bata bestearekin, gauza asko bai egiten ditugula berdinak, eta gero beste batzuk, bueno, bakoitzak badauka bere espezialitatea, ez? Pizka bat. Eta ikusi ditzazkegu ezakit bulegoak, bueno, bakoitzaren aretoa edo, Noski, bai. Hau da zurea? Hau da nirea, hori da. Ikusten duzuenez, bueno, haundia da, bai. Hori asko gustatzen zaigu. Toki eukitzea edo zein gauza egiteko, ez? Eta, bueno, aukeratu ditugun altzariak, kuadroak, bueno, gure dekorazioa ez, ere oso ongi pentsatuta dago, edo, bueno, guk nahi duguna behintzat da jendea eroso sentitzea hemen, naturaltasuna, egurra, landareak, bueno, ikusten da, gustatzen zaigun zerbait da. Oso polita gainera hori landareak oso presente daude, ez? Egurra diozuna, ez? Natura, goxotasun hori ere ukitzeko, ez? Hori, beroa, ez? Beroa sentitzea ere bai hemen, ez? Konfidantza hartzeko, ez? Oso ona izaten delako. Eta, bueno, ikusten duzu moduan ere bai, mahaia alde batean dago, eta guk parez pare, sertzen gara jendearekin, bueno, gertutasun hori ere lantzeko, bai? Bueno, badaukate ere bai, beraiek ere aukera nahi badute atzera da aurrera egiteko, ez? Haien erosotasunaren arabera, eta hurbiltzeko ere askotan ukitzen gaituzte, ez? Bai. Hori ere gertatzen da. Osasun mentalean, ez? Eta, bueno, horrekin lotuta dagoen edozerrek behar du horrelako konfiantza, ez? Horrelako gertutasuna, konexio hori, ez? Hori da. Guztiz ireki ahal izateko, ez? Hori da, askotan esaten digute, ez? Bueno, kombinazio hori profesionaltasuna eta gertutasun hori, ez? Hor ere presente egoteak, asko laguntzen dietela, ez? Beren gauza kontatzeko, beren intimitatea azkenean kontatu behar dizute, inori kontatzen ez diotena. Eta, bueno, tokia ahalik eta erosoena izateak laguntzen duela uste dugu behintzat. Beraz, instalakuntzatik badago ere hor atzean, ez? Bueno, horrelako hausnarketa bat edo, ez? Hori da. Nola egin eta nola. Pentsatua dago noski. Bai. Eta gainera, ez dakit esan didazu leno, ez? Kameren atzetik, badagoela historia ere, zergatik zaudeten hemen, ez? Arrazoi bat dagoela horren atzean, ez? Hori da. Daramago hemen jada, 7 urte edo, eta, bueno, bilatzen ibili ginen bion artean, txokoa aurkitu genuen, eta, bueno, oso egokia iruditu zitzaigun. Bueno, lehengo Iruñan daukan kokapenagatik, ez? Erdigunetik gertu, baina, bueno, aparkatzeko, bilabesa hartzeko eta ona iristeko erraza delako. Gero gainera, bueno, ez dakite kanpoan ere ikusiko den, baina, bueno, peatonala da, belardia dago, zuhaitza, bueno, ja hor, ere bai intimitatea, hemendik ere ez da jende asko pasatzen, orduan jendea etortzen da, oso txokopolita da. Egia da gola pixkat izkutuan, ez? Izkutuan, baina ere... Gertu? Hori da, kale nagusietatik oso gertu. Intimitate hori ere, hori da, orduan oso erraza da heltzen, eta gainera sartzen denean jendea ez dio inork ikusten, ez? Eta gero, bueno, badauka historia bat ere toki honek, ez, atzetik, eta da, bueno, etxe hauek, kooperatiba bat direla, eta, bueno, gure alokairuarekin edo parte hartzen dugu bai eraikinen mantenimenduan edo behar dituzten gauzendako, eta haiek daukate ere bai beste proiektu batzuk eginak, sozialak, eta, bueno, beste herrialde batzuetan egiten dituzte proiektua emakumeekin, eskolekin eta horrelakoekin, eta, bueno, gustatzen zaigu pentsatzea, ez? Hemen gaudela ere bai hortan kolaboratzen. Noski, ez? Azkenean zentzua dauka guztiak, ez? Hori da, guretzat ere oso puntu polita izan zen hori jakiteak, ez? Gure partetik ere
nola baiteko kolaborazioa edo laguntza zegoela horrez. Polita, bai. Bai. Gero, hor dago ere Jolandarena ez dakit pasatu algaren, Bai, ez dago bera, baina, ez bueno. dago, bai, baina prest utzi digu ere erakusteko. Primera. Hori da, eitu begira, jazteko, berak nola jarri duen hemen, bere beitu. kuadroa, bai. Horrez, iluntasun guzti hori aldentzen eta hor... Hori da, indarrarekin, ez? Koloreak sortzen uzten. Ba, ikusten da hemen, bueno, bulegoa desberdina dela, askoz ere handiagoa da, bueno, edo handiagoa da, berak txikiekin egiten duelako lan ere bai, eta, bueno, espazioa behar du, eta egokitua dago, ez? Hori, ba, ikusten dugu ere bai bulegoa, ez? Nola Jolandak pentsatu duen nola jartzea, ez? Altzairuak eta dena, ze tokia behar du bai jolasteko aurrekin, jolasteko, bueno, zentzu terapeutikoan. Bai, egoteko haiek ere gustora, ez? Hori da, tokia eukitzeko, gauzak egiteko, helduekin ere dauka beste espazio bat hemen beraiekin lan egiteko, eta bai, bueno, ba, ez dago oztoporik, ez, bere, eta etortzen direnen artean, ez? Gainera, bi eserleku daude hemen, ez? Hor bakarra? Bakarra, ni daukat atzean jarrita bigarrena, ze, bueno, gertatzen alda, etortzea pertsona bat baino gehiago, bulegoan sartu behar dena, eta, bueno, ba, prestere horretarako. Claro, pentsatu behar da guzti hori, ez? Egokitzeko, ez da berdina esaten duzuna, ez? Haur bat egoten baldin bada, edo helduak bakarrik baldin badaude. Hori da, bai. Eta, bueno, pues dauka hemen materialaren parte bat, gero gordeta badauka beste bat, ez? Berak azkenean jolasteko badauka materiala, ez? Bere terapia egiteko, bere beste modu batean egin behar delako lan, ez? Ez da gauza bera heldu batekin edo haur batekin egiteko terapia, ez? Azkenean hori da. Aurrekin, bueno, ba, espezializatu egin behar zara, jakin behar duzu, nola egin behar dituzun gauzak, nola hurbildu aurraren gana, eta jokua, bueno, oso modu polita da, askotan entzuten ditut nik nire bulegotik parrezka hemen, eta, bueno, egia da geroz eta txiki gehiago ikusten direla hemendik. Eta goxotasun puntu hori dago bietan, ez? Osa, landarea, kuadroak, etxe itxura, ez? Hori da. Bai, gero, bueno, ba, kombinatzen dugu, ez? Ere, bueno, pues, profesionaltasun hori ere presente egoteko, pues, dauzkagun ere materialak, denak dira pues, liburuak, gure ingurukoak, ez? Gure liburuak, gure artxiboak, kombinazio hori, bueno, pues, nik uste dut ematen diola segurtasuna jendeari, ez? Etortzen denean. Noski baietz. Ba, primeran, ni geratu naiz pixkat gogotsu jakiteko zenolako terapiak eta egiten dituzuen bakoitzak eta, bueno, zure kasuan, ez? Esperientzia eta onurak, ez? Osasunerako dauden onurak hoietan. Orduan, nahi baduzue pasatuko gara nire bulegora, eta komentatuko dugu dena. Perfecto, guazen dela. Eskerrik asko. Bueno, ja bilatu dugu hemen, ez? Zure, bueno, aretoan edo, ez dakit nola ditugu. Nire txokoa esaten dut nik, hemen ordu pila pasatzen ditut, hemen eserita. Claro. Bai. Bilatu dugu hor gure, esan duzun gertutasun hori ere bilatu dugu, ez? Eta kontatzeko, ikusten dut, ez dakit, hau oso handia da, ez dakit normalean pertsona gehiago zaudeten, eta horregatik igual egin duzuen haina handia, baina... Bai, arrazoi desberdinak daude, ez? Lehenengo dena sartzeko, egia da material asko erabiltzen dugula, eta, bueno, eta bai, egia da ere, bai, pertsona baino gehiago sartzen aldirela, baina batez ere dago pentsatua, naiz eta legeak derrigortzen gaituen, sanitarioa garelako, bai, gurpildun aurkidetan etortzen direnak, edo, bueno, mugikortasunarekin arazoak dituztenak, erosotasun bat eta minimo batzuk eduki behar dituzte, baina, bueno, guk minimo horiek baino askoz ere gehiago bete ditugu, ez? Nahi duguna da, haiek ere bai etortzen direnean, ez ibiltzea hori da, eta ona etortzea, eta, bueno, etortzen dira, eta bere tokia daukate, dena uzteko, batzutan igual aulkia utzi hor eta hemen eseri, edo aulkiarekin eroso mugitzeko. Bai, egia da, guretzat oso importantea dela dibertsitatea kontutan hartzea, horregatik igual kanpoan ikusi dituzu sartu zaretenean piktograma batzuk daude, ez autismoarekin harremana duten arazoak pertsona horiek ere bai identifikatzeko, igual ez dira etortzen, ez, beste zerbitzu batzuetara joango dira, bai, edo elkarteak dituzte eta baina, bueno, guretzat importantea zen ere bai, haiek ere pasatzen direnean ikusten dutenean, ez, jakitea zer den hau, ez,
baita ere kartelak edo dauzkagunak ba, bizkuntzatan daude. Ez daude bikoiztuta, baina bai daude hitz batzuk euskeraz ere bai, gure kultura edo gizartearen dibertsitate hori ez, denak barnean sartu nahiean, hori da. Bai, primeran, klaro, pentsatu duzue... Ia guztia. Sagonki, bai. Bueno, batzutan ere bai gertatzen zaizkigu gauzak eta hau ez dugu kontutan hartu eta egin behar dugu. Eta hor jartzen gara, horretan. 7 urte daramatzazue hemen? Hor inguru, bai, elkarrekin bai, lehendik ere egiten genuen lan, baina banatuta, beste lan kontu batzuengatik harremantzen hasi ginen, hori da, eta erabaki genuen hau hartzea, eta egia da, elkarrekin gaudenetik, zilan psikologia handitu dela, ez? Eta oso pozik horrekin, bai. Hemen egiten dugula, baina gero beste zerbitzuet batzuetan ere bai, egiten dugu biktimen arretarako bulegorako lana, egiten dugu lan Lizarrako udaletxerako, daukagu beste proiektu bat orain Ameskoa eta zonalde horretan, bai, psikobus deitzen dena, eta hurbiltzen gara gu herrietaraino, batez ere emakumeei, emakumeentzako proiektu bat da, kontekstu horretan, eta emakume horiek ikusten ditugu, han bertan, ez, horrela ez dira desplazatu behar, eta bueno. Karo, batzutan igual zaitasuna daude, ez, desplazatzeko ere? Hori da, ez, herriak eta oso abandonatuta egoten dira normalean zerbitzu gehienekin, ez bakarrik honekin, eta oso proiektu eskaini ziguten eta oso proiektu polita iruditu zitzaigun, ez? Emakumeekin lan egitea landa eremuan. Eta, zeitu handia dauka gainera. Beraz, dituzte frente nahikotxo irekita, ez? Bai, daukagu, hemen bulego ez, eta gero gizarte arloan edo psikologiarekin harremanduta dauden arlo horretan, ez? Baditugula proiektu txikiak, baina guretzat oso aberasgarriak direnak, bai. Eta, zenolako espezializazioak edo egiten dituzue hemen, adibidez zure kasuan, zertan zara espezialista edo esan badaiteke hori? Espezialista nahasmendu desberdinetan ez dago berez. Dago psikologia klinikoan edo sanitarioan ditzen dena orain, orduan bai, egiten dugula lan nahasmendu psikologikoekin, eta batez ere, gero, klaro, joaten zarenean pertsonak ikusten, eta ikusten duzu zer den gehien etortzen dena, ikasten duzu gehiago horretaz. Adibidez, ari baldin bagara hemen bulegoan ikusten dugunaz, antsiedadeaz, depresioaz, nahasmendu obsesibo-konpultsiboaz, horiek dira gehien ikusten direnak, orduan egia da gero, zuk zuzentzen duzula askotan zure ikaspena edo horruntza, ez? Baina, oinarrizkoak dauzkagu oso ikasketa potenteak, biok, bai, psikologak gara, noski, eta gero dauzkagu espezialitateak psikologia motan, ez? Edo zer raman esaten dena, ez? Nolakoak, adibidez, badaukagu oinarri bat kognitibo-konduktuala esaten dena, hori orokorrena izaten da, gero badaukagu beste bat trauman zentratuta dagoena, zergatik guk azkenean arlo sozial hau daukagunez, biktimekin egiten dugunez lan, eta ikusi dugunez ere bai, egunerokoan ere bai, pertsona asko etortzen direla historia traumatikoekin, badaukagu ere bai beste espezialitate batzuk, adibidez EMDR deitzen den terapiarekin, Jolandak egin du oso lan potentea somatik esperienz esaten denarekin, hau da gorputzarekin lantzearena. Hori litzateke ze gorputzean fisikoki adierazten ditugula gauzak? Hori da. Psikologikoki zerbait gertatu zaigulako traumatikoa izan dena edo? Hori da, azkenean ikusten ari garen, eta bai neurologoek, bai psikoneurologoek, psikobiologoak, eta hortan aritzen diren espezialista guzti hauek, esaten ari direna da, gorputza guztiz harremanduta dagoela, eta burua, gure tripa, gure gorputz osoa konektatuta dagoenez, lanketa ahalik eta osoen egiteko, erabiltzen ditugu 3 parte edo garrantzitsu horiek, ez? Burua, dala pentsamendua, jokabidea, zertan aritzen zaren, eta gorputza, ez? Eta guztiarekin egiten duzunean lan, emaitzak hobeak izaten dira, ez? Eta adibidez, nola dakizue paziente bat egokia dela zuendako, hau da, ez? Nola dakizu pertsona horreri tratatu ahalko diozula, nola bait? Ezakit azaltzen nahi zen ongi, ez? Deitzen zaituen, ezakit WhatsAppez edo deituko zaituzte, ez? Bai, normalean, geroz eta gehiago hitz egiten gaituzte WhatsAppez, eta ja ohitzen ari gara, ere bai arreta hortik ematen,
bai gomendatzen dugula oraindik, hobe duzu agian ja hitzordu hartzeko prest zaudenean, deitzea telefonoz eta lehenengo kontaktu hori, ez? Baina, azkenean ulertu behar duguna da gure, psikologia ere zientzia bat dela eta edo zerbait gertatzen da konektatzen ez duzuna, zerbaitengatik edo bestela, orokorrean pertsona guztiekin tratatu ahal dugu. Gauza bakoitzak badauka bere tratamendua, bere protokoloa, bere teknikak ditugu moldatzeko horretara. Bai gertatzen aldela, deitzen gaituztela edo idazten gaituztela eta esatea, egokiagoa da Ainararekin edo Jolandarekin egotea. Hori bai gertatu daiteke eta oso ongi funtzionatzen du eta eskertzen dute, ez? Hori esateak, ez? Izu, nik uste dut kontatzen ari didazun honekin, hobe dela Jolandarekin joatea, berak esperientzia gehiago dauka honetan. Eta, nik uste sinzeritate edo ez dakit nola esaten den, horrek laguntzen duela ere bai, konfidantzazko binkulo hori sortzen, ez, guregan. Eta adibidez, aipatu duzu lehen ere, biktimen telefonoa, horrelako egoeratan, 24 orduko guardiak egiten dituzue, edo antolatzen zarete, zuek biok zarete bakarrik telefono horren atzean, edo jende gehiago dago? Guk egiten dugula beste enpresa batekin, baterako, orduan enpresa honek dauka kontratu bat gobernuarekin, ateratzen duena, eta egiten ditugu bi gauza. Bata da, biktimen arretarako bulegorako lan egiten dugu biktimekin, genero indarkeria edo sexu indarkeria jaso duten emakumeekin. Horren barnean ere bai sartzen da, urgentziazko arreta, hau da, salaketak jartzen direnean edo egoera oso larriak gertatzen direnean, badaukate psikologa eukitzeko aukera. Orduan, gu aurbiltzen gara, deitzen gaituzte, eta hori txandak egiten ditugu, eta askoz gehiago gara, da egunero, 24 orduz. Orduan, banatuta gaude ez. Eta gero badago beste parte bat, eta da soserako egiten dugu bai, sos nabarrarako egiten dugu lan ere bai, beste egoera batzuetan ere bai laguntzeko ez, pertsona batek istripu bat eduki du eta etxera joan behar dugu, komunikatzera familiari zer gertatu den, edo horrelakoak ere bai. Hori da gure lanaren parte bat. Eta zuek ere, horrelako egoeran, badituzue tresnak, ez? Baita ere, baina nola prestatzen zarete horretarako edo? Formakuntza oso importantea da horregatik, ez? Zuk egiko behar duzu profesionalki, segurtasuna handia egiten ari zaren horrekin. Gauzak ongi egiten ari zarela jakin behar duzu, protokoloak jarraitzeak asko laguntzen du, segurtasuna ematen dizulako bai zuri eta baita besteari ere, bai besteak ikusten duelako zuk egiten ari zaren horrek zentzu bat daukala, ez? Hori da, eta zerbait atarako dela, eta helburu batekin, orduan horrek asko laguntzen du, eta gero, prestatu behar zara ere bai pertsonalki hori dena jasotzeko, eta gero etxera joaten zarenean prozesatzeko, ez? Zaila momentu horiek, imaginatzen dut? Noski, bai. Esan dizudan moduan lehenez, oso desatseginak dira, baina oso politak ere bai, ez? Gero ikusten duzulako nola jendeak eskertzen duen horregon izana, nola batzutan inkluso deitu duten ondoren, ez? Os nabarrera esateko, izu psikologoarekin mesedez esaiozu edo horrelakoak, prentsan ere agertu da izan da noizbait, ez? Eskerrak eman nahi dugu, psikologiako taldeari, tal. Horrek nolabait indartzen zaitu, ez? Eta esaten dizu, ongi egiten duenez, gizarteari, pertsonei. Hori da, animatzen zaitu, ez? Horretan jarraitzera. Eta zergatik sartu zinen zu mundu honetan, ez? Zergatik egin zenituen ikasketa hauek edo? Bukatu nuenean karrera egin nuen masterrarekin hasi nintzen hor praktiketan, eta nik beti nahi izan dute lan egin arlo sozialarekin harremana duten gauzetan, gaietan eta bar, eta horregatik egiten dugu lan hemen, Lizarrako udaletxean egiten dugu lan berdintasuna arloan eta gizarte eremuan ere bai. Gustatzen, aldaketa bat delako ere bai, ez egotea hemen beti bulegoan sartuta. Eta azkenean betetzen da pixka bat hori, ez? Gizartean funtzioren bat betetzea klinikotik gehiago, ez? Aruntzago, ez? Bai, ze beti baita ere klinikoa normalean da, igual
igual sintomatologiara joaten da zuzenean, ez, edo kasu konkretu horretara, baina gero, karo, atzetik igual daude gauza gehiago, ezakit. Claro, bueno, egiten duzunean lan klinikoan, egiten ari zaren lan pertsona batekin, ez, eta arlo sozialean zaudenean, bueno, badakizu, egiten ari zaren hori, beste efektu bat duela, ez, ez bakarrik pertsona konkretuengan. Eta, bueno, psikologia ere, pertsona guztiei hurbiltzea oso importantea iruditzen zaigulako, ez? Eta gauza hauek guztiak entitate desberdinetatik datoz, subentzionatutak eta bar, eta bueno, pues, horrek ere gurekin bat egiten du. Bai, hori da, ez? Asko gustatzen zaigu hor lan egitea eta hor egotea, ez? Baiz, egia da kasu askotan, ez, eskatzen dela, psikologo gehiago egotea, psikologa gehiago egotea publikoan, ez? Bai, noski. Ze batzutan beti ikuste osasun mentala bigarren gauza bat bezala, ez? Osasun fisikoa igual horretan jartzen duen genuela arreta gehiago eta bat. Bai, claro, nik uste bai, bueno, eta irakurri doanagatik, eta bueno, eta esaten denagatik, ez? Bueno, oinarria da pertsonak bizirik egotea, bizirautea, oso zentratuta gaixotasunean, eta bueno, badira urte batzuk gauzak aldatzen ari direna, eta zentratzen garela gehiago prebentzioan. Orduan bai egia da, azken aldian, bueno, ez dira nahikoak, eta suposatzen dut arlo publikoan ez direla inoiz nahikoak izango, jala, baina bai asko handitu dela plantilla, batez ere psikologoak hori hurbildu dituzte osasun etxeetara, eta bueno, orain arte ez zeuden esparru askotan sartzen ari garela, eta bueno, horrek oso efektu polita izango duela ere bai, ez, gizartearengan eta onuragarria. Zer nolako aldaketak ikusi dituzu, hori tratatu dituzun pertsonengan, ez? Terapia ezberdinekin edo zer nolako aldaketak? Bueno, hori eskaeraren arabera ere dator edo daukagun kasuaren arabera, ez? Baina ikusten aldugu, pues, adibidez, pertsona bat bere bizitza oso mugatua izan duena eta asko zabaldu duena gero, adibidez sozialki, ez? Lana aldatu dutena, bai, eta noizbait etorri zait pertsona bat eta esan dit, utzi dut lana, eta ni flipatzen dut. Ostras, zeinen ondo, ez? Ze lana handia egin duen, ez? Zenbat beldur izan dituen beti konbentzionalismoetatik ateratzeko edo segurtasunetik ateratzeko, eta bapatean etortzen zaizkizu erabaki batzuekin harrigarriak eta oso politak, ez? Edo bestelako erabakiak ere hartu dituztena, kontrako, ez? Adibidez, pertsona batzuekin hitz egin nahi ez izatea, orain arte derrigortuta ikusi dutena bere burua, traumarekin harremanduta daudenean oso prozesu politak, ez? Nola sufrimendu hori esaten dizuten liberatuta daudela eta bai oroitzapenak desberdinak direla eta bizipenak eta horrek, klaro, harreman handia dauka gero, nola harremantzen diren beste pertsonekin, lanarekin, bere buruarekin. Aldaketak kontatzen dizkizuete haiek, ez? Esaten dizute egin dituzten gauzekin, ez? Batez ere ikusten dira gero jokabidearekin, ez? Nola egiten dituzten aldaketak, hori lanean, lagunekin, etxean, kirolean, adibidez, burua gehiago zaindu, elikaduran, horrelakoak, ez? Eta adibidez, guzti hori batzutan ere, esan duzu EMDR, ez? Hori dela, sintomak fisikoki ikusten direnean, ez? Horrelakoak, gero nola tratatzen dira? Hau da, ni, adibidez, ezin baldin badut lo egin, zerbait daukadalako psikologikoki, zerbaiti bueltak eta ezin egona, ez, daukadalako, eta ezin dut lorik egin, ez dut lorik egiten, nola tratatzen da insomnio hori adibidez? EMDR-arekin? Bai. Bueno, EMDR-a lantzen da trauma dagoenean, ez? Sartu gaitezke trauma moten artean, la simplifikatzeagatik esaten aldugu vitalak eta ez vitalak direna, ez? Eta EMDR-a lantzen da hemen, ez da etxean egiten. EMDR-a da interbentzio bat, hemen egiten dena, oso konkretua da, protokolo bat dauka, eta lantzen dira bere hor dauzkan traumak edo sartuta, esango genuke, imaginatzen aldugu, trauma hori korapilo bat dela, eta guk egiten duguna da, korapilo hori askatu. Eta bizipen hori beste modu batean integratu eta prozesatu, eta horrek eta gero dauzka efektu horiek, ez? Adibidez, antsietatea jaisten da, lo egiten hasten naiz,
impultsibitatea jaitsi daitekeera, bai asko, eta horrelako aldaketak, bai. Eta guzti hori egiten da lan hemen, aparailuekin, edo hitz egiten? Ba, egiten da, aparatu bat daukagu, beste bulegoan, igual grabatu duenan ikusiko da, bada, olako barra bat da, ordan, EMDR da, dauka oinarri bat, eta da, guk lo egiten dugunean, eta amesten ari garen hori, berez prozesamendu kognitibo bat da, bai? Noazen da, fase REM esaten den horri, hori gure memoriaren prozesamendu bat da. Orduan, guk egiten duguna hemen, nola baita, prozesamendu hori fortzatu edo, ez? Egiten dugu hemen. Orduan, EMDR badator eye movement hitzetatik, begiak mugitzearena, noizbait fijatu bazarete, noizbait lotan dagoenean, ikusiko duzuen, naiz eta begiak itxita eduki mugitzen dituela. Hor prozesatzen ari delako. Orduan, adibidez, aparatu hau argi batekin egiten du lana, ez? Aparatu honek pazienteak begiratu behar du, eta horrek eragiten du prozesamendua. Prozesamendu hori egiteko guk egiten duguna terapeuta moduan, eta zein da landu nahi dugun hau, eta horrekin lantzen dugu. Beste modu bat da, askotan hor daukagun, mendik, poligrafo batekin gauza bera, efektu berdina, edo batzuetan oso zaila baldin bada, eta saiatzen gara hori ez egiten, baina oso estrema baldin bada, zorabiatzen baldin badira asko, dolako egoeretan, bai eskuekin ukitzen ditugu, eta egiten duguna da buruko bi parte oinarrizkoenak batera estimulatu, eta orduan prozesamendua azeleratu egiten da. Olako, basikoki esan da, ez? Bai. Baina kuriosoa iruditzen zaitez, arlo hori. Geroz eta zabalduagoa dago, eta de hecho, badago jendea deitzen duenean, galdetzen dizula, EMDR egiten duzu, edo webgunean ikusi dut EMDR egiten duzuela. Bai, zen ikuste baita ere, lehen, igual, traumen kontua ikusten zela asko baita ere gauza oso traumatikoen arira, ez? Hau da, gerrara joan naiz, eta ikusi dut ez daki ze gauza, eta edo torturatua izan naiz, ez? Horrelako traumak, ez? Pentsatzen dugu direla, tratatzen diren traumak, ez? Baina batzutan trauma bat izan daiteke, bikotekidearekin apurtu egin dut, eta horrek suposatu egin didan guztia, niretzako traumatikoa izan da, ez? Adibidez. Edo ikasketekin, batzuetan, beti oso exigentzia handia egon da nire etxean, eta oso gaizki pasatu izan dut, eta hori dira, trauma ez vitalak deitzen direnak, ez? Trauma vitalak oso konkretuak dira, nik gainera gazteekin batez ere, zenik egia da asko egiten duela lan gazteekin, asko gustatzen zait eta asko etortzen dira, eta erabiltzen dute ere, bai, psikologiako kontzeptuak erabiltzen dituzten nahi duten moduan, bai, traumatizatuta nago, ez dakit zeinengatik, horrengatik ez zaude traumatizatuta. Disoziatuta nago, baita horrelakoa. Depresio bat dauka, depresio bat zer izango zu depresio bat. Baina, behintzat kontzeptu horiek gizartean egoten hasteak laguntzen du alde batetik. Psikologia ere gizarteratzen eta normalizatzen, kontzeptuak ezagutzen, eta bakoitzak ere berupurua hobeto ezagutzen, hortan bai laguntzen duela. Eskertzeko ere bai gazte hauek bere hiztegian hitz hauek sartzean. Eta ez guzti zongi, baina bere moduan, eta espresatzen ari dira ere bai, ez erari diren sentitzen azkenean. Igual exagerazio batekin ez, baina bai. Claro, propioa da ere adinarena, ez? Claro, bai. Baina, ni geratu naiz gogoekin beste egun batean etortzeko eta lasaiagoia esploratzeko hori, aipatu dituzun terapia guztiak, eta pixkat atera dizute, MDR-arena, baina, bueno. Bale, eginen dugu bai, nahi duzu. Venga, pues etorriko naiz beste egun batean. Osongi. Eskerrik asko. Eta, hemen kamerarekin da bilenarekin, ere bai, eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.